Jokalariak. Trebatzaleak eta arduradunak, balsari miretsi eta lehendez trotsatu, herenenguko errugbilarien oharrak entzun genituen, zazpigaren zerutik zetozten bost sakratuak bailiran. Baina hori bosta sola. Derbi egunetan, betidaniko simbiozi misterio tasoaren hegala hedatzen zen Baionako lantokietan, kariketan, ostatuetan, eta berdetasun ilusikora zeukan belardian. Bandera zuri urdin bat eman zidan ziliak. Avironen himnoaren hitzak eta horriaren atzealdean, errugbiari zegozkion eskuarazko helen zerenda. Ama bat bezala zaintzen ninduen. Bazakien argi, askoriko 6 kilometroko lasterrez gain, ez nintzela baitezpada kirolari atxikia, are gutxiago errugbiari. Eskualdun zintzoan itzen pare, salbai eta frantsez jostailuntzat neukan niri, eskualdun tasunaren erabateko zintzotasuna frogatzeko geratuagatik. Baina hau beste historia bat zen. Baionarek multsoa hautsarazi zuten zelaiaren erdian. Bat batean lego zuri ordina osatu zen. Uhin lardiriatasun naren moduan, miarriztaren marrara hurbildu eta remik entsegua markatu zuen. Gizon bakar, boskari hotxu zutitu zen jendaldea. Auzoa txalotzen eta besarkatzen. Errangabedoa ni ere txaloz zinportu nintzela. Hauxe, hauxe, irabaziko dute, zergatik dute. Etxaietarik zara, ala? Saietxean nuen tripatxu zatifosak besterik ez zidan ahoskatu begitara beha. Ezen edonorekin ketsatzeko ordua oizu. Marea zuri urdinaren abestiak itolarian harrapatu ninduen. Ale, ale, liblo eblan de la viron baione. Eskuarazko bertsioa altxatu zen handik laster, katedralaren oinariak inarrosiz.